Nik ere Gipuzkoako Ostalaritza Elkartea osatzen dut. Yo también soy la Asociación de Hostelería de Guipúzcoa. Nik ere Gipuzkoako Ostalaritza Elkartea osatzen dut. Yo también. Nik ere, Yo también. Nik ere. Nik ere. jasotzen dudan informazio azkar eta eguneratua gaitik. Por su conocimiento y compromiso con el sector. Ez direlako inorekin ezkontzen. Por su lucha contra las instituciones. Bertako tradizioen mantentzean lan egiten dutelako. Porque me siento escuchada. Guztiok osatzen dugu Gipuzkoako Ostalaritza Elkartea, eta guztiok dugu hitza elkartearen barruan. 72 udalerritako 1050 bazkide baino gehiago gara. Gure ibilbideak eta aniztasunak bermatzen gaituzte. Zure ahotsa gara gobernatzen gaituztenen aurrean. Ostalaritza sektorea gure helburuak lortzeko inoiz baino elkartuago egon bar gara. Horregatik, zu behar zaitugu, zurekin indartsuagoak izango gara. Egin zaitez elkartekide.